Suéltalo, Ali, suelta. Corredor, ahí, el corredor. Adelante, déjalo. Ya está. Hauxe da katia, eta katiak bakarrik joten da pelotiakin, bale? Osea, gomaz pumazko pelota bat da, ez da minik eitzen. Eta orduan egin biozu, aurkarixa pelotiakin jo, edo bestela sokarekin lotu bezala. Dauzko, bi alde joteko, orduan izango zen, alde batekin jo, bilatu, eta bestiakin emon. Eta gero, berak joten bostat, takat, hau gelditzeko. Eta berdina, saiatu biaga azkenian, bilatzen, nondik jo. Espata motza jolasturik duzu bi espatekin, oso zaila izaten da, jende gutxik kontrolatzen ditu bi espatak, ze azkenean defendatzeko espata bat okozu, eta erasoitzeko beste espata bat. Errezena izaten da eskutu erabiltzia. Ze azkenean eskutuekin ez diozu jo, baina badakazu izkutatzeko. Ze, hau defentza bakarrik da. Laguntza bat espatarentzat, espata motza oso motza da. Orduan, gero dokozu mandoblia bi helduleku dauzkala, hori, izaten da, hasieran hartzeko eta ikasten juteko errezena izaten da. Azkenean dokozu rango erdixa, baina erabiltzeko oso erreza izaten da. Dokozu hori, defentza